Guk sei ordu umeekin hemen Berakruzen, Berakruzko ikastolan, eta gero hori amaitzen zanien, joaten ginen Deustura. Eta nien, normalien, egunero joaten nintzen, nekez itxen eban utz. Egunero joaten nintzen, bost urtien holantxe. Ez da gini zela leukineuan alako horrenbesteko kemena, hemen sei orduen umiekin egon, eta gero automobili hartu, Durangoko zerien Jurretako plazan hartzen itxun beste bi edo hiru lagun, kursoko azirenak, eta joaten ginen ara. Eta batzutan eukitzen gendu zen, hiru ordu laur den inguruko klasiek ziren, zeik erdiztan edo hasten ziren hango klaseak. Eta batzutan eukitzen gendu zen, hiru, eta beste batzutan lau. Lau klase zirenien, etortzen nintzen zera, bueltan ona, egun bakutxien abentura bat, hemen izaten dutzot, hemen artikulo honetan, irurogeta amazazpi, irurogeta emeretzi garren ikasturtean, Deustuko Euskal Filologian literaturako irakasle Mikel Zarate izendatu zuten. Han azaltu zitzaigun irripartzu, ameslari eta amets eragile. Asmo bikainak, zarkorrak zituen, Euskal Literatura herrikoiaren aurpegi liluragarri bezain izkutua erakutsi nahi zigun, ipuinen mundu miresgarria, kopla zarrak, bertsolaritza, ahoz-ahozko adirazkortasun bideak, hitz batez, herri-herriaren altxorrez beteadan arrobi agortu ezina. Bere estilua eta zer emote euskun horrek eta adirazteko ondo datoz, zatitxuago, ondo dator. Eta gero esatun dut, haren gidaritzapien herri literaturan zehar itzulinguru txua egin ondoren ez ditan egoten ginen, nineu bai behintzat, eta irudimena askorturik urrengo klasean noiz izango. Baina ustekabean zoritxarra, honen-honenean joan zitzaigun. Eta orduen, denbora gitxi, oso gitxi, hiru hilabete edo, eta zei hiletan hiltzen, telefonoz esan otzun, zelan bedeletareko batek ipini eban, gure klasean nalako letrero bat, Don Miguel ez da enfermo, eta orduen ez geunkela berarekin klaserik, esan gure eban, baina guri niri zera egiten, Mikel Zarateri Don Miguel esatia, aportxuer zera itxia, ten ez da, Mikelena nik esaten dut, bihotz-bihotzez irikasten ebala. Ose, barrukoa, arek, ose, maite eban gauze bat irikasten ebilen. Ez holan, gauze, ose, zientzi gauza, otz-otz-otza eta teorikoa, ez, arek hori barneratu teukan, eta ordureko ipuinantzeko alegimingotzak hori idatzita zeukan, eta beste liburu batzu bebai, Derioko ikastarolako eta prestatzeitun lanak. Bihotz-bihotz ez eareki eitxe ban, eta bizi-bizi-bizi, eta hori igerri itxen da. Hori ikasleak igerri itxen dau, eta ganera nastakorra da hori, hori gugana pasatzen zen. Hemendik irakurri duan zatitxua, herri literatura eta horrek kopla zarrak eta horrek gauzeak. Bera etorri zanien lehenko egunean edo holako baten izauzkun, zuez sartu uretan, eta nik irekatziko dut zuet ugerre egiten. Deitu. Bai, osea, konfiantzia, eukitzekoa,
Ta, osea, literatura arloan murgiltzeko tranquil, ta, bera laguntzeko prest dagoela, eta lehengotik bere jarrera ederra erakutsi eban. Mikel gure artean ezagutu genduen artean maitagarria izan zen, eta nik uste dut berak bere buruari halako desafio modukoak ezartzen eutza zela, eta osea, ilusinoz betetzen zen bera, bere artean, eta ilusio hori bestia ikasleei transmititzen alegintzen zen. Pero beste guze bat hor, Bergarako bileratan hori itzaldi hau izan ondoren, ba, egunaretan, eguardian, alkarregaz bazkaldu genduen talde handizamar batek. Sariren bat irebazitxe zeuken, eta han genguzan ba, batzuk, horretzen az, Tomas Uribe Etxebarria entzetan zan, Patxi Uribarren be bai, nian, baina mordotxu eginen, nabolan, pizka bat abade arteko jentie edo ginen, baina ez bakarrik, beste batzuk be bai. Eta gero hori eskusa bala eta zerazan, eta orduen ba, bera pozik eguan, itzaldi izek ondo urte neutzen, eta jenti pozik itxie ban, da ba, animozo eta gogotzu eguan, eta kafe eta honek berak ordaindu zituen. Berak zarie irebazi bala, eta ba, ba zeuken diru apurtxu bat, erabiltzeko, eta holantxe gogoratzen azera. Zera, persona zera zan. Oin, uste dut, zerbait egin behar dugula eta zuk egingo duzu alkarrizketatzen duzun jentien bitartez eta zeudak izun beste modu batera apurtxuet aireratzeko eta indarra emoteko Mikel Zarateri zein merezi dauen pertsoni da. Jentieri hon egiteko, jentia bostutzeko eta hori humanismo hori bazeuken eta orduen meritu handikoa da, orduen garaiaretan hori ukitzea, hori doai hori oin, pentsatzen dut, oin jentia horretan gehiago kontzientziatute dagoela. Baina orduan apurbet giro iluna eta giro eskorra eta egoten zan, eta Mikel oso zera zan bihotza antikoa eta idealista eta zeran jentie maite dauena eta maitagarria egiten zana berabe. Ba, guk eskertu bakarrik, ba, Mikel ezagutu izana, ba, suerte hori izan dugu, eta hori xe, holako gizonak gehiago biharko litzatek ez, holako gizonak, ze horrelako personak eragin handia duke, batez be gure gazteak eta ikasi da izela ba, hori idealismo hori eta ez bakarrik ba, ez dakit zer. Euren mundutxutik urten eta bestien gana zabaldu eta osea, mundua ba, azken baten hemen bizi behar dugun aldi honetan komeni da ba, maitasunez eta alkar hartute eta humanismoz bizi izatea eta bestie ba, hori txea, adjetiboa da. Osea, bihotz antiko persona bazan, bihotz ez irakasten ebana ba, idealismoz beterik eta gogotzu eta zera bizi izateko gogoa zegoan eta ze pena, esan genuen, hori holan dauela, sasoi-sasoien, sasoerik onenean, ba, joan jako.